Ia ba. Bigarren ordutan, ariketak egin behar ditugu diodoekin. Ulertzeko bukatzeko, ulertzeaz bukatzeko, eta ikusteko zer egin dezakegun. Hemen eskatzen digute, zirkuitoa ematen digute, kilomio bat. Diodoari buruz ez digute zer ez esaten, ez badigute zer ez esaten, orduen lehen ordeneko eredu hartu behar dugu beti, 0,7 voltioko iturritxo hori. Eskatzen dute, irudikatu diodoaren eta erresistentziaren tensioa eta intensitatea. Intensitatea xelebreago da, hasi gaitezen tensioarekin. Eta hasi gaitezen erresistentziaren tensioarekin. Irteerakoa badirudi hemen VO bezala jarri zakegula, irteerakoa delako, ja. Eta sarrerako tensioa, -10 eta 10 arteko tensio alterno bat. Kagun la leche. Orain arte osagai guztiak linealak gauza bakarra egiten, orain hau egon daiteke edo gauza bat edo bestea egiten. Eta biek egon behar da egiten. Baina noiz gertatzen zaion, lehendabiziko gauza ikustea izan behar da. Bale. Bigarren eredu horretan. Diodoa hemen daukagu. Eta hau daukagu aldatzen. Gora eta bera, eta gora eta bera. Hau, noiz uste duzu hasi behar dela intensitatea gidatzen edo ipurditik noiz hasi behar zaio sartzen. VI hau 0 denean, ez, 0 voltiokin ez dago zer ez. Hau denean 0 bat, 0 bi, 0 iru, 0 lau. Gu badakigu honek gidatzen hasteko gutxienez dezimatxo horiek behar dituela, 0 zazpi. Orden kasi intuitiboa da, ez? Hemen gehiago jakin gabe ikustea. Hau gorakadua eta hau gidatzen hasteko intensitatea jode. Hemengo tensioa berak behar duena 0 zazpi voltio horiek baino altuago bat denean gertatu behar da. Eta horrela da. Hau ez da ez teoria, ez zer ez baizik eta horrela ikusi beharko dira ariketa hauek. Hau ezagutu dugu, 0 zazpi voltio gehiago, baino gehiago behar dugu gidatzen hasteko, horixe da gertatu behar dena. VI hau, denean, 0 zazpi, hemen dezagun. Hau baino altuagoa, VI denean, hau baino altuagoa, VI altuagoa denean, diodo hori gidatzen egon behar da. Hemen, on. Ez digute esaten zener diodo aldela, esaten digute diodo rectificador, artezlea, tensio inverso asko jasaten duela, beraz, honek bakarrik egin behar du edo gidatu edo moztu. Eta analisi tonto honekin ikusi dugu, zirkuito honetan hau 0 zazpi baino gehiago denean, gidatzen egon behar dela. Berriz, 0 zazpi azpada hilegatzen VI, 0,6, 0,5, 0,2, -1, -2, -3, tensio negatiboiek eragiten dute intensitatea horrela tortzea, moztuta egon behar da. Ikusten da ez? Hemen, off. Edo horrela. Eta hemen, pues, horrela. Maila horretan. Hemen ikusten oso garrantzitsua dela, jakitea ze denbora zehatzetan, ikusi dugu ze tensio zehatzan gertatzen den aldaketa, baina ze denboratan gertatzen den ere interesgarria izan behar da. 0 zazpi baino gehiago, daukagu puntu honetan, dagoela denbora honetan. Hemen hor laxe, hemen hor laxe, hemen hor laxe, hemen hor laxe. Orduan, denbora ikuspegitik ere, ikusi dezakegu hemen, on dagoela, hemen ere, on, epa, on, ui, hemen off, off, eta hola da. Begiratu ezagun orain, on dagoenean, VI hemendik gora dagoenean, periodo bakoitzetan. On dagoenean, zirkuito hau horrela aske dago. VI, R, kilomio bat, eta hemen 0,7 voltio. Ikusi dugu noiz dagoen hor laxe, eta eskatu digute erresistentziaren tensioa. Egin dezagun bakarrik erresistentziarena. Zirkuito honetan, zein da erresistentziaren tensioa VI arabera. Hemen VI baldin badaukagu, hemen erresistentziaren tensioa ikusten duzu izan behar dela VI
ken 0,7 ez? 0,7 voltio erortzen dira hemen. Hau denean voltio bat, hemen 0,3. Hau denean 2 voltio, hemen ez 1,3. Denean 10, hemen 9,3. Eta hau grafikoki marrazteko hauxe dugu. Diodoa on dagoenean tarte honetan, erresistentzian daukagu VI ken 0,7. VI ken 0,7. Hau jausten badegu 0,7, plist, horrela segeratu ez dugu. Hoi da VR. R on dagoenean. Matematika, baina arraro egiten zaizu, baina horrela da. Eta hori subperiodo guzti hauetan. Horregatik da garrantzitsua, hemen denbora zehatzoiek ikustea zeintzu diren ondo marrazteko gauzak. Bale, guazen orain, VI dagoenean hemendik azpira. 0,6, 0,5, minus 2, minus bat. Hor, off dagoenean, zirkuito hori dago horrela xe. Horrela xe. VI, kilomio bat. Ulertu dugulako, edota erabilitzak ez baldintzak konfirmatzeko. Hau denean, minus bat, nik esan dizuet, moztuta egoteko baldintza, bai ez datzeko, zan VD 0,7 baino txikiago izan beharko dela. Vale. Hau denean, minus bat adibidez, hau moztuta baldin badago, hemen 0 voltio, VD zenbat da? VD gogoratu irizpidea dela, ipurdiaken muturra anodoaken katodoa. VD da minus bat, ken 0, berdin minus bat. Voltio, 0,7 baino txikiagoa, betetzen da. Eta probatu dezakezu mugako balioekin, 0,6 denean ere bai. Bale, orden. Denbora hauetan, hauetan, zirkuito hori horrelaxe dago, eta eskatu digute, tarte horietan VR marraztea. Demetxeko VR maitza begira. Hau irekita baldin badago VR 0. Orden, denbora hauetan, dagoenean VR 0. Hauxe da hemen neurtzen duguna. Eskatzen digute ere bai, diodoaren tensioa marraztea sinkronizatuta sarrerarekin. Bale, ja, tarte guztiak 0,7 eta on-off baditugu hemen jarrita, begiratu dezagun berriz diodoa on dagoenean. Urdinez marraztu behar dut. Bueltatu daitezen onutza, on hauetara, eta hemen, diodoa, VD urdina, diodoa gidatzen dagoenean, zein da bere tensioa? Hau, on dagoenean, bere tensioa, hauken hau, 0,7 beti. Beraz, on dagoenean, diodoaren tensioa, 0,7. Gidatzen dagolako. Berriz, moztuta dagoenean, horrela dagoenean, kenduko dut hau. Bai, horrela dagoenean, zirkuito honetan zenbat da VD, VI arabera. Hemen VI, hemen 0, eta VD, ipurdiaken muturra, anodoaken katodoa, VI, ken 0. Osa, moztuta dagoenean, diodoaren tensioa, VI. Moztuta dagoenean, diodoaren tensioa urdina, VI. VI-ren berdina. Hoxe. Taiak intensitatea ere eskatzen diguten, pentsatu behar dugu intensitatearen forma nola izango zen. Marrazu behar dut intensitatea beste laranja. Bueno, igual beste endo maiten. V, bertan ere, I marraztu behar dut. Goazen tarte erraxenetara. Diodoa, moztuta dagoenean, hemen eta hemen, intensitatea zen bada hemen. 0. Orduen, tarte horietan 0 jarri behar dut intensitatea. Off dagoenean, intensitatea hemen, 0. 0.
Bai ez, bai. Bai, zerbait gaizki egiten badut esan, Eta on dagoenean hemen, horrela esan dagoenean, zenbat da intensitate hau. Tensio hau kalkulatu dugu, beraz, intensitate hau, intensitate hori izan behar da, hemengo tensioa, VI, 0,7, VI aldatzen dagoenez, parametro betzela sartzen zait, tarte horretan, 0,7 baino altuago denean, beti positibo, zati kilomio bat. VI 0,7 miliamper, oza, 9,3 miliamper arte. Ez izango zuen honen forma, baina I miliamperretan, hau 9,3 arte, igoko zan, horrela xe. Osa, intensitatea dago bakarrik diodoa, gidatzen dagoenean, klar, logikoki. Eta positiboa da. Diodoak ez du utzi behar off dagoenean intensitateari pasatzen. A ber. Igual ezabatu beharra izan daukat, Han jarri beharrean, igual... Zabatu ezaket? Bai. Ederki, joder. Grabatuta duzu, Ariketa. Horein egin behar dugu. Bosgarrena. Horein bai, zen erdiodo batekin. Hemen, 3 gauza gertatu behar dira. VI kilomio bat. Eta hemen zener bat erabiltzen dugunean, esan beharko digute ze inbertsoko tensioan hasten da berriz egidatzen. Eta hemen esaten digute VZ hemen ikusi duzu tensio hau negatiboa dela. Baina zener tensio bezala ematen digutenean positibo ikusiko dituzu ezaugarri horritan, baina jakin ezazue balio negatiboa izango dela, osea, tensio inbertsoa dela diodoarena. Eta sarrerako tensioa VI marrazten digute horrela xa, ber. VI, 10 eta 30. Eta hau, segundo bat arte, 10 egotzen da. Gero, 2 segundo arte. Bat. 2. Jeisten da, -30 arte. Urrengo segundua mantentzen da. Zerora. VI kasunetan forma hori dauka. Gogora doa 10, gero jisten da horrela xe, linealki -30 arte, tensio inbertso nahiko altua, eragin behar duela zener sartzea. -25 sartu behar da zener. Horren, zirkuito honek egin behar ditu 3 gauza. Nik 3 gauza horien zirkuitoak marraztuko ditut, hobeto ulertzeko, baina gero praktikarekin ia ez dago beharrik, Eta ez dakit beste modu bat dagoen hau egiteko, baina lehendabiziko urratsa egin dudana jartzea hemen
tensio mailak eragiten dutena diodo aldatzea, ereduz aldatzea, nahi gustatzen zait hemen jartzea, eta marra horiek eramatea, zen niri laguntzen dit pila bat. Adibidez, hasi gaitezen abaztertzen zuen amonarekin edo aitonarekin. Hemen ez dago metodo ingenieri bat, baizik eta ulertzen duzu honek zer egiten duen, zuk badakizu diodo hau hasi behar dela gidatzen, hau 0,7 baino altuago denean, 0,7 baino altuago de, gidatzen hasi behar da. Ya está, aitonari esplikatu dezakazu. 0,7 baldin badago hemen, nik gustan zaita horrela esera matea. Jakiteko noiz aldatzen diren gauzak. Bestalde, hau oso negatiboa denean, -10, -20, -25 denean, pum! Hortik azpira, hau zener egon behar da. -25-etik, hemen, onutza, zener. Orduen, -25 hori jarri behar dut horrela xe. V altuagoa denean, hemen, eta ere gustatzen zait ere, denboraren puntu zehatzak ere jartzea. Marrazterakoan laguntzen du pila bat. Eta listo, ez? Eta hemen. Hemen ere, aldaketa gertatzen da. Igual hola, hola. Eta ikusi dugu, V hau baino altuago denean, hemen on. Gidatzen dago. Baldintzak. Inbertsoko tensioa, edo diodoaren tensioa. 0,25, -25 artean dagoenean, V dagoenean 0,7 -25 artean, hori gertatzen da hemen eta hemen, onutzaino, ez da? Hemen dago, off, moztuta. Hemen eta hemen, hemen on, hemen moztuta, baina hemen, -25-etik azpira, hemen dago zener, onutzaino. Zener. Ikusi duzu, metodorik ez dago, baizik eta ulertu zer egiten duen da, zirkuitoak sinpleak dira, ez dira izan behar komplexuagoak, gure aplikazioetan. Horen hasi bernez, bakoitzaren zirkuitoa berritzen marrazteko eskatzen dute VR. Uste dut, bai. Bai. Begiratu ezagun, on dagoenean. Hau gidatzen dagoenean, bueno, leheno egin dugu. Horrela segon behar da, bestearen kasuan, beste kasuan bezala. Orden, on dagoenean, VR izan behar da, VI ken 0,7. Eta hori marraztu behar dugu berriz. Venga. On dagoenean, daukagu VI ken 0,7. Hau, jisten badugu plust, onutza, edatu behar zegu forma berdina, baina 0,7tik gora hasten denean gidatzen, edatu behar zegu 0tik funtzionatzen. Hori, moztuta dagoenean, hemen eta hemen. Off dagoenean, hori dago horrelaxe, beste kasuan bezala. Eta VR 0. VR 0 hemen. Beraz, off dagoenean 0. Hemen 0. Onutzaino ez da, bai. Eta, hemendik ere, hau 0 da, 0. Eta zener dagoenean, zener moduan dagoenean, baz nago ziur zer ari den gertatzen. Marraztu behar dut eredua. Hemen kontuz. Zen gidatzen dagoenean, pilatxo honen mutur positiboa ipurdian dago, baina zener dagoenean intensitatea hortik sartzen zaio. Hau da, -26, -27, intensitatea askatzen dago iturri hori, zenerretik sartzen zaio, muturretik, eta eredua da alderantzizkoa. Horrela xe, VZ. Positiboa jartzen badegu, eredua da horrela xe, diodo honentzat. Muturretik sartzen bazaio, tensioa erortzen da, horrela. Eta zirkuito honetan zen bada puntu honen tensioa VI arabera. Pues begira, puntu honetan VR da VI gehi VZ. Hori grafikokin nola daukagu? Tarte honetan daukagu VI hau, gehi VZ, hau izan behar dugu. 5 tarte,
Hau da VR. Erabilera praktikorik ez daukanek, ikasten pateko da. Seigarrena, hau bai, izan behar da, zirkuito erabilgarria. Proiektuan erabili behar duzuen zirkuito bat ikusi behar dugu orain. Zergatia ikusiko duzu aurrerago, barneratzen joango zarete, gaur ez dakit ulertzeko nahiko goiz izango da. Zazpigarrena, seigarren horrikoa. Hau bai, oso antzekoa da, Ugei, eta hau goraka, Bai. Honek baduk aplikazio praktiko bat. Errelin, 3,3K. VZ, berdin, hor -5 jartzen du. Nik uste dut positibak ematen direla, Positibo de negatibo baldin badira, badakizu dela tensio negatibo hori ezkerreta. Eta sarrerako tensioa berriz, 10, -10, triangeluar bat. Bastakit periodo, bastakit zinde. -10. Denboraren ardatzeko segunduak ez ditu jarriko, bale. Eta VO irudikatzea eskatzen digute hemen hartuta. Hemen zertxobet gehiago ere egin behar dugu. Transferentzia funtzioa atera behar dugu. VO marraztea, VI hor baldin badabil gora eta bera, zener honekin balio honekin. Ia. VI hor dabil gora eta bera, eta gora eta bera. Ze sarrerako tensio mailarekin hasiko zan hau edo gidatzen edo moztuta hor mugan. Ia noiz hasi berda hau gidatzen. Hemen kasi argiago zegoen hau positiboa denean 0,7, baina alderatziz dago. Ikusten duzue diodo honek gidatu behar duela. Horrelaxe. Osa, iturri honek eskatzen dionean, tensio negatiboak ditunean, horrelaxe eskatzen dionean. Utzi behar du gidatzen. Utzi behar dio pasatzen intensitateari. Baina nortik aurrera. Ikusten duzue, tensio -0,7tik azpira behar duela izatea hau gidatzen egoteko. Zen hau baldin bada -0,6, hemen 0, hemen -0,6, VD 0, ken -0,6, 0,6, 0,6 baino txikiagoa, beraz dago gidatzen. Ja, 0,6 izango alitz, -0,6. Suposatu dezagun, bueno, bai. Suposatu dezagun moztuta dagola, -0,6, eta tensioa izango zan diodarena 0, ken -0,6, 0,6. 0,7 baino txikiagoa da, beraz moztuta egongo zen. Baina, ja, -0,7tik azpira, ondagoela ikusi beharko gunuko, edo ikusten hasi beharko ginen orain. Konfigurazionetan. VI, hemendik azpira, denborako puntu hauetan. Keto.
Hemen, markatu. Eta hemen. Eta hori gaizki egin dut. Hemen. Osea, hemen dago gidatzen. Behar dugu minus 0 zazpi, minus 0 zortzi, ipurditik sartzeko. Hemen ere bai hon. Baina dio hau zener daukagu, eta sarreago tensio hori amar, minus amar dabil. Eta hau sartzen da zener kontrako 5 voltiokin. Hau da, hemendik, muturretik, sartzen baldin mazaio kontrako tensio bat. 5 voltiotik gora zener sartu behar da. Eta 5 voltio baino gehiago baldin bada, utzi behar dio intensitateari pasatzen. Hori ere ikusi beharko dugu. VI denean 5 baino altuagoa, hau ez dakik nola gehiago azaldu. Honek horrela funtzionatzen du. Inbertsuan 5 baino gehiago sartzen badigu, zener sartzen naiz. Hau denean 5 baino altuagoa, 5,1, zener egon behar da. Hemen, zener. Hemen, zener. Dago. Eta zer gertatu behar da, tensioa baldin badago minus 0 zazpi eta 5 tartean, hori moztuta. Horixe da, hori, off, ereduaren baldintza. Bi mugak, hemen off. Hemen off. Hemen off. Ez dakite gauzak argitzen ari naizen, horren beste marrarekin, baina nik uste dut. Hemen nola zan, hemen ere off. Zatarte guztiak ditugu. 5 voltetik gora, zener. 5etik minus 0 zazpira, moztuta, eta hortik azpira. Orduen hasi gaitezen marrazten VO, edozin momentuan. Ia, zer gertatzen da, zener dagoenean, zer zirkuitu daukagu. VI da 5 volti baino gehiago, 6, zazpi, zortzi, 10 arte. Erresistentzia hor daukagu, eta hau zener dagoenean, tensio positibo horiek eragin behar dute, tensioa horrela erortzea, eta hemen, VZ berdin 5 volt izan behar ditu. Hau da zenerraren eredua eta. Horrela egon behar da, tarte horietan. Eta behin, zirkuito horrela marraztuta, irterako tensioan zen bada zirkuito honetan. 5 voltio. Orduen, tarte horietan marraztu behar dut 5 voltio. Zener dagoenean, irterako tensioa da 5 voltio. Tarte hauetan, zener eredu horrek eragiten du hor mantentzea tensioa. Hemen, gero menegu marra talta. Guazen, gidatzen dagoenean, venga. Hau, gidatzen dagoenean, hau oso negatiboa delako, intensitatea horrela sartzen zaionean, hau minus 0 zazpi baino bajoago delako. Orduen zirkuitoa izan behar da, hauxe. Eta hau, gidatzen dagoenean, gogoratu, 0 zazpi horiek erortzen dira horrela xe. Zenerra alde batera eta hau bestaldera. Zeren intensitateak eragiten du tensioa horrela erortzea. Gidatzen dagoenean, zirkuito honetan zen bada nodo honen tensioa. Esfinkatuta dago eredu honekin. Zen bada, minus 0 zazpi. 0 zazpi ez, minus 0 zazpi. Hau 0 baldin bada hemen, 0 zazpi gutxiago. Beraz, tarte horretan, moztuta honean hemen, da minus 0,zazpi. On. Markatu, moztuta ez, on nabil egiten, markatu. On, tarteak dira, hau, eta hori. On dagoenean, denbora honetan, da minus 0,zazpi. Hemen, eta hemen. Eta hemen ez da hilegatzen. Bale. Eta geratzen zaigu, moztuta dagoenean, VI dagoenean tarte honetan, VI hor dagoenean bitartean, zirkuitoa dago zer dago? Ja, moztuta dagoenean zirkuito hori da horrelaxe.
zen bada UBO zirkuito honetan? Pues, intensitaterik ez dagoenez, 0. Telekoekin zirkuitoak ematen digu lehen dabiziko urtetan, eta hau moztu dagoenez, intensitatea 0, tensioa 0. Erdia baino gehiago. Hasieran normala da, UBO da, UBI. Intensitaterik ez dagoenez, tensioa ez da erortzen hemen, beraz, UBO, UBI. Orden, tarte honetan, irterako tensioa gorria da UBI-ren berdina. Tak. Hauxe da irterako tensioa. Hauxe ikusi behar dugu laborategian ostiloskopioan. Praktika hau egiten dugunean. Sarrerako tensio alternoa, gora eta bera, eta irteeran tensio horri jarraitzen dio, baina moztu egiten dio. Hemendik gora eta hemendik azpira. Moztu bezala egiten dio. Eta sarrerako tensio bat horrelaxe moztzea, honen aplikazio praktikoa izan behar da, aurretik jarri behar dugun zirkuito bat babestea. Demagun aurretik jarri behar dugun zirkuito bat 10 voltiokin erretzen dela, hau jartzen dugu tartean 5 voltiotara mantentzeko. Proiektuan erabili behar duzu hau. Zirkuito proiektuan. Eta orain jarraitu behar dugu ariketa horretan, zeren hori ez dute eskatzen, baina nik eskatu behar dizuet orain, marraztu ez zazue zirkuito honen funtzio transferentzia. Hasi zuek pentsatzen. Hau ezabatzen dudan bitartean. Marraztu ez zazue zirkuito honen VI arabera VO grafika. Gauzatxo hauek egin dituzue zirkuitotan, funtzio transferentziak edo VI, VO grafikak edo, vale. Vengo nik. Zirkuito honek egiten du zerbait irteeran, sarreraren arabera ez. Sarrera baldin bada 10 voltio ematen ditu 5. Sarrera baldin bada 10 voltio ematen ditu 5. Sarrera baldin bada -10, sarrera baldin bada -10, ematen ditu -0,7 irteeran. Sarrera baldin badago -0,7 eta 5 artean, VO da VI. VO da berdin VI. Hitzekin esaten ari garen gauza guzti horiek jarri ditzakegu grafika honetan. Hasi gaitezen erraxenarekin. Ikusi duze, 5 voltiotik gora, VI 5 voltio denean, hemendik gora, osea VI hau baino altuago denean, zen bada VO? Finkatuta geratu da. Ez da xola VI 6, 7, 8, 9, 10, beti, VO beti da 5. VI baldin bada 5 baino gehiago, VO da beti 5. Matematika. Grafikoki, hitzekin esan duguna, marrazten nabil. VI hori baino altuago denean, 5. Gero ikusi duzu, begira. VI denean, hau baino altuagoa, 5 arte, jarri behar dut -0,7 hemen. -0,7 hemen. Osea, VI dagoenean hemen, tarte honetan. Kendu duzik da, VO da VI. Hau ze grafika da, malda bateko zuzena, baina makarrik tarte horretan. Hau da, VO berdin VI. Tarte horretan, VOk jarraitzen dio VI-ri. Eta zer gertatzen da, VI -0,7 baino bajuagoa denean. Ikusi dugu, tal, ikusi dugu, beti -0,7 geratzen dela VO. Hemendik arutza, VI bajuago denean, VO beti geratzen da hemen. Eta hemen ikusten duzuen nola mozten duen seinale bat. Sarrerako seinalea baldin badago 10, -10. Hemen ikusten duzuen nola honek 5 mozten dio, baloreak hemen daudenean,
Eta hemendik azpira daudenean, minus 0 zazpira. Hau da, babesteko zirkuitu bat. Ze izena jartzen digu, teorian. Mugatzaile bat. Egingo dut azkeneko azkar 5 minututan errea. Zamaretz, bai. Azkenekoa, egin behar dugu, laborategien egin behar duguna, 7. Azkar egin behar dut. Azkar egin behar dut, grabatuta geratuko da. Errelimbi honek zeman balio ditu. Ez du jartzen. R. Ui. Hemen. Ui. Ze lio hau. Bizener horrela jarrita. Sarrera. Betiko seinalea. Minus 10eko seinale triangeluar bat, eta VO eskatzen digute hemen. Gauza gehiago eskatzen digute, baina saiatu gaitezen. Bi diodo ikusi ditugunak, ikasi berriak, nahikoa daukagu txapa guzti hau jarraitzen, oharrak hartzen, eta bain jarraitzen dizkigute bi diodoiek horrelaxe. Zer demontre gertatu behar da hemen? Honek gidatzen du intensitatea horrela sartzen zaionean. Osea, hemendik sartzen zaionean intensitatea. Baina honek ez zion utzi beharko. Kontrako norabidean dago. Baina, tensioa oso altu baldin bada, bai. Urdin, hemendik intensitatea etorri behar da, batez ere, honen zenerra gainditzen dugunean. Dala, bi diodo hauen UZ da 7,5 voltio. Hemen 7,5 voltio baino gehiago baldin badago zener. Hemen 7,5 voltio izateko, hemendik etortzen bada intensitatea, hau gidatzen egongo zen eta hau zener. Hau egongo da on, hau zener, eta orduen izan behar dugu hemen intensitatea. Bitartean ez, VO, edo benetan esan da, VI. Denean, VZ gehi 0,7, baino altuagoa, intensitatea jaisten da. Daude, on eta zener. Bestaldera ikasten badugu asuntoa, oso negatiboa baldin bada, tensio negatibo horrek eragin behar du intensitatea horrela sartzea, honek utziko zion, baina honek ez. Baina, hau oso negatiboa baldin bada, honen zener baino bajuagoa, bai gidatu behar du honek. Osea, VI denean oso bajua, minus VZ, honen zenerra. Eta hau gidatzen baldin badago minus 0,7, baino bajuagoa, intensitatea izan behar dugu horrelaxe, eta azpikoa goen behar da hon, eta hau zener. Baina, azkar noa, urrollo pixka bada, baina hor geratuko zaizu gero zuek aztertzeko edo eta ikasteko. Horixe da gertatzen ari dena. Hemen intensitatea izateko, bi zenerrak gainditu beharko ditugu, gehi 0,7 horiek, serien daudelako. Aldiz, tarteko edozein VI, tartean, osea, baino txikiagoa eta baino altuagoa, tartean, ez gara legatzen, ez bat tantzen errera, ez ezerrez. Beraz, hor egon behar dira, biak moztuta. Horixe da hemen ari dina gertatzen. Tensio positibotan, pasatzen garenean, zener, 7,5, gehi 0,7, 8,2, hemen. Hau da, VZ gehi 0,7, hemendik pasatzen garenean. Hau egon behar da, on eta hau zener, eta tensio finkatuta egon behar da.
0,7 gehital, hemen egon behar da finkatuta. Eta hori gertatu behar da, hemen. Eta hemen. Berriz oso negatiboa baldin bada, honen zenerra gainditzeko, hau gidatzen ere hasi behar da, izango zen kontrako puntuan, minus 0,2, berdin minus VZ-ken 0,7 voltio dan, hemen. Hemen finkatuta geratu behar da hemengo tensioa, minus 0,5, minus 0,7, bueno, alderantziz, minus 0,2. Tartean, VI, tartean dagoen bitartean, biek moztuta egon behar dira, hauek moztuta bat daude, ikusten duzue, hau honen berdina dela. VO berdin VI. Tarte horretan, VO berdin VI. Ikusten duzue honek egiten duen funtzioa dela sarrerako seinale bati moztea, edota aurrean jarri behar dugun zirkuito baten sarrera mugatzea, babesten ari gara. Mugatzailea da hau. Beste horrek mugatzen du bakarrik hor, eta honen funtzio transferentzia egiten badugu, eta ja bukatzen dut. Txikia egingo dute. VI denean, VZ gehi 0,7 baino altuagoa, hau finkatzen da, VZ gehi 0,7. VI baldin bada, hau baino bajuagoa, minus VZ minus 0,7, VO mugatzen da minus VZ minus 0,7. Arutza arrola, xe? Tartean, VI dagoenean tarte honetan, VOk jarraitzen dio VI-ri. Mugatzaile bat. Markatu horren txikia egiteagatik, baina ia garrantzitsuena da. Informazio guztia hementxe dago. Zuk erantzun dezakezu hau ikusita. Ba, eta orden, utziko dugu. Gaurkoz.